Zergatik ikastolan? Bueno, nik argi naukan aukeraketa oso argia izan zen, ze ni ikastolako ikaslea izandakoa naiz, eta, bueno, ikastolan izitakoa, eta bihotzarekin aukeratu genuen gure seme-alabak ere, gure semeak ikastolara ekartzea, ez? Eta buruarekin ere, biekin pentsatu behar baita, ez? Oso argi geneukan erabakia, ez? Ikastolakoa izan, ikastolakoa ama naizelako, ez? Baina guk ez, gu ez gehan dengoak, eta handain atorri nean bizitzea ez genuen inorrez hautzen, eta ikastetxeak ere, zerrenda batetik esateizu, ikastola dago, lasalia dago eta ondarreta dago, eta aukeratzeko, argi genuen, nahi genula ikastetxe euskaldun baten, hezkuntza euskalduna jasotzea eta baita laikoa. Eta ni, nahiz eta handain bat izan ikastolako ikaslea izan edo Donostin, eta orduan bi gauza horiek eta gero handaingoa izan behar noski ikastetxea eta ikusi handainen zeukala kurso guztiak handainen egin zitezkela ikastolan eta hiru gauza horiek kontutan hartuta ikastola aukeratu genuen. Pues la verdad es que fue por referencias, porque yo estudié en otro colegio y tampoco sabía, tengo una niña de 18 años y hace 18 años tampoco no sabía el porqué. Y me dijeron que la ikastola estaba muy a gusto y tal, vine, me gustó y hasta el día de hoy. Tengo 2 y encantada. Tiranik handoainen bizi izanik, iruditzen zitzaigun ikastolak hori asko zaintzen zuela, ezta? Eta euskara, euskal kulturari garrantzi handia ematen dio, eta hori dudarik gabekoa zen. Eta baita tradizioa eta modernitatea nola txertatzen dituen ikusita. Bi faktore horiek oso importanteak ziren. Bi urteko gelan batez ere, gure bi aurrak haurtzaindegitik ekarri genituen, handengo haurtzaindegitik, eta, bueno, hasieran egiten duzu, aldaketa bat dela, ez? Haurtzaindegian, gurasoak barruan sartzen gera, lotura oso gertukoa da, ez? Irakaslea eta gurasoen artean. Eta, ikastolan ja, pentsatzen duzu, beste tapatxo bat, desberdina dela, egia esan izan zen oso xamurra, oso goxoa, eta oso oroitzapen ona daukagu hor aldaketa horretatik, eta jarraitzen dugu horrekin, ez? Guk ere, hasieran iruditzen zaizu gaila, azitzen da zenean, igual pixka sueltoago edo egongo direla, eta irakasleak gainean ezagutzen dituzte oso ongi, beharra dituzten momentu oro dakiten nola dihoan aurra, ez? Bileretan eta horrela, zuen umea, hori ezagutzen dituztela. Jarraipena oso banakakoa da, eta oso gortukoa, eta hori nabaritzen da. Eta hori jasotzen da, ere? Bileretan, baita aldeko bileretan, banakako bileretan ateratzen zea, esaten duzu, nola ezagutzen dituzten gure semeak, ez? Gehienetan behintzat, eta hori oso atsegina da, ez? Irakasleak eta gurasoak ibilbide berdina eman behar dugu, gure heziketa hezitzeko garaian, eta horrekin oraingoz behintzat, gureak txikiak dira, batek 6 dauzka, besteak 10, eta ikusiko da hemendik aurrera, baina oraingoz behintzat oso bide berdinetik joan dira, ez? Hori da oso ona, ez? Bai aurrentzat, batez ere aurrentzat, ez? Irakasleak diotenak, etxean lantzen duguna, bide berdinetatik, hezkuntza baloreak, eta berdintxuak izatea, eta hori da guretzako oso ona. Proiektotan nola murgiltzen dira, ze aktiboak bihurtzen dira aurrak proiektu ezberdinetan, ez? Egia esan, proiektu ugari dituzue, hasi txikitatik urtsintxa, gero pasatzen dira eskola agenda 21, inglesak duen garrantzia, eta ikasleak, semeak ikusten ditugu oso poziko. ¿Y cuál es tu experiencia con la ikastola? Buenísimo. Vuelvo a decir que tengo una niña de 18 años, está en la universidad ahora, y tanto etapa de pequeñas. Si ha habido algún problema, los maisus enseguida nos han llamado. Y lo que es bachiller y todo, muy bien, muy bien. La verdad es que los maisus, tanto cuando son pequeños como cuando están en la etapa de 14, 15, que son un poco guerreros, están siempre encima de ellos, siempre. Yo por lo menos lo que es con las mías, siempre. Eta zu Xune, zer modu zaude ikastolan? Oso ondo. Pozik? Bai. Zer da gehien gustatzen zaizu nola ikastolan? Hombre, lanak ez zaizkit asko gustatzen, baina gero lagunekin egotea
eta gure maixuare bai oso majoa dela, asko laguntzen digula. Bai, niretzako gauza bat oso importantea da. Niretzako eta guretzako. Haurrak, semeak oso gustora etortzen dira egunero ikastolara. Eta hori oso importantea da. Semea ikustea pozik egunero goizero altxatzerakoan eta ikastolara etortzeko gauza handiari. Eta hori, nik uste irakasleen jardunaldiari esker da, ezta? Beraiek asko zaintzen dituzte, uste dut asko zaintzen dituzela haurrak. Eta hori eskatzeko da. Eskerrik asko. Konfiantzan ikastola.